oso importantea da eta vitala da, ez, herritarrontzako eta herri mugimenduentzako, ba horrelako edabideak egotea, pues gure ahotsa lau haizetara zabaltzeko. Osa, guk egunerokotasunean ba, egiten ditugun gauza guztiek badute inpaktu komunikatibo bat, ez, eta zentzu horretan ezinbestekoa zaigu ba, edabideekin orokorrean harreman ona izatea eta batez ere herri komunikabideekin harreman estua izatea. Ez, azkenean bai guri interesatzen zaigulako eta batez ere zuei edukia ematen dizuegulako eta zuek ere bizirik mantentzen zaituztegulako. Beraz, nik uste dut horre ere alde bikotasun bat badagoela. Ez, guk joan etorriko elkartasuna beti erabiltzen dugu internazionalismoan, zentzu batean ere komunikazioarekin berdin, ez? Alde bikotasun hori da imprescindiblea, bion existentzia edo hori bermatzeko.